Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon ikusentzule eta ongetorri egun ez egun Iruñerriko hotsak eta zaratak saiora. Uztailak 3 dugu gaurko asteartea. Eta gaur Iruñerriko hotsetan atzo uztailak 2 Iruñeko Gaztelu plazan Nagore Lafageren erailketaren 10. urteurrena dela eta omenaldia egin zitzaion. Eta hori da Iruñerriko hotsetan gaur emitituko duguna. Izan ere San Ferminen atarian gaude. Eta eraso sexistak beti hori izan dira, baina aurten batez ere honen aurkako salaketak eta baiz eta aldarriak indar handia hartu dute eta ez da ahaztu behar jai baketsuak nahi ditugula. Hori Iruñerriko hotsetan. Bestalde gaur merkatu txikian lan eskaintza berriak eskainiko dizkizuegu eta hori eta gero gaur elkarrizketa bat izango dugu. Patxi Zabaleta politikari ohia, abokatua eta idazlea beste kargu batzuen artean izango dugu eta sortu berria den orain presoak dinamikari buruz hitz egingo digu Patxik. Ondoren ez dugu ezer gehiago izango, elkarrizketarekin gaur bukatu egingo dugu gaurko saioa, baina hori baino lehen, orain hasiera emango diogu egunero egiten dugun moduan gaurko efemerideekin. Gaurko lehenengo efemeridea 19. mendean gertatu zen, 1858. urtean. Danimarkako ekialdeko Indietan, gaur egungo Virginia uharteetan, Biten von Scholten generalak esklaboak askatu zituen, urte bat baino gehiago iraun zuen plan bati amaiera emanez. 2005. urtean, 21. mendean Espainian, sexu berbereko pertsonek ezkontzea ahalbidetzen zuen legea indarrean sartu zen. Hauek dira egunak utzi dizkigun titularrak. 100 pertsonek Nagore Lafageri omenaldia egin diote Iruña hirian. Horrelakorik berriro ez gertatzea eskatu du gaztearen amak. Sexu erasorik gabeko berdintasunezko jai eta harremanak aldarrikatu egin dituzte Andrea eta Astelen Lilak elkarteek, atzo egindako omenaldi horretan. San Ferminetan sexu erasoi ematen zaien trataera aitzindaria dela azaldu du Iruñeko udalak eta Nafarroako Unibertsitate Publikoak elkarrekin eginiko lanak. Erasoak festen edo jaien masifikazioarekin areagotzen direla ondorioztatu du ere ikerketak. Iruñeko udalak Sanjurjo erorien monumentura bueltatzearen kontrako helegitea jarriko du. 100 lagunek Juan Jose Oses eta Inigo Gulina burlatako bizilagunen aurkako epaiketa salatu dute. Nazioarteko prentsa bulegoak 2300 akreditazio baino gehiago kudeatu ditu 2018. urteko San Ferminetarako. 77 ikastetxek 2018-2019 ikasturtean berrikuntza proiektuak garatzeko diru laguntza jasoko dute. Irakasleen trebakuntza iraunkorrerako planean jasota daude eta gehienez 1000 eurokoak dira. Egunkarietako azalen txanda, guazen. Lerroburu nagusian Diario de Navarra egunkarian, Iruña eraso sexisten inguruko salaketa kopuru handiena konpontzen dituen hiria da. Azaleko irudian Nafarroako Parlamentuko lehendakaria ikusi daiteke, Ainhoa Aznarez. Azpian titular honek laguntzen du argazkia. Ahal dugu alderdiko kritikoek Ainhoa Aznarezen kontra. Diario de Noticiasera pasako gara orain. Lerroburu nagusiak hau dio.
Iruñeko udalak frankisten gorpuzkiak eroritakoen kriptara bueltatzea nahi duen sententziaren kontrako errekurtsoa aurkeztuko du. Azaleko argazkiak atzo Nafarroako hiriburuan Nagore Lafageri egindako omenaldia erakusten du. Iruñeak Nagore birgogoratzen du erailketaren 10. urteurrenean izenburupean. Ea zer agertzen den Gara egunkarian. Lerroburu nagusian hau irakurri daiteke. Epaile batek Sanjurjori eginiko ohoreak berpiztu nahi ditu Iruñean. Azaleko argazkian atzo Iruñea hirian Nagore Lafageren omenez ospatutako ekitaldia ageri da. Beherago titular hau dago: 10 urte Nagorerekin oroimenean. Hedabide euskaldunei dagokienez, Berri egunkarian hau ipini dute. Goikaldean lerroburu nagusian, Sanjurjoren hilotza berriro Iruñean lurperatzea baimendu du epaileak. Horren azpian azaleko lehendabiziko argazkia agertzen da eta bertan López Obrador politikaria ikusi daiteke. Mexiko ezkerrera izenburupean. Beherago, bigarren irudian, Consuelo Ordóñez konbiteko presidentea agertzen da eta izenburuan bere hitzak ipini edo kokatu dituzte. Gizarteratzea bada xedea, jarrera aldatu dutela erakutsi behar lukete presoek. Alboan eskuinean, eduki ezberdinak ditugu, adibidez, etziko gerturatuko dituzte Kataluniara Junqueras, Romeva, Cuixart, Sánchez, Basa eta Forcadell. Beherago, Euskara Abenturak prestaketa gogor batekin hasi du bidea, Mauletik Jutxira. Oraindik beherago, Gazteak eta Ekintzailetza izenburua duen Albistea. Alboan edo ondoan eskuinean, Jaiak animalia josteetarako hartzen denean izenburua duen Berria. Amaitzeko, ondoan, Belgikak hautagaitza berretsi du 0-2 partida 3-2 iraulita. Brasil berriz eroso sailkatu da. Amaitzeko jo dezagun Euskal Herria Irratiko webgunera. Goian ezkerrean, Sanjurjo erorien monumentura bueltatzearen kontrako helegitea jarriko du udalak. Eskuinean, herri Sanferminen jai guneetako txandak betetzeko sos deia. Beherago ezkerrean, Aquarius ontziko 9 migratzaile agoitzera iritsi dira. Horren azpian, LGTBIQ+ mugimendua, ahaldundua, anitza eta borrokalaria. Eta orain alboan eskuinean, Bazen behin festa izenburua duen edukia jarri dute eta bideo bat zintzilikatu dute. Goazen aste honetako agendarekin. Uztailaren 5 arte Elkorte Inglesen kulturaretoan aurrek eginiko Sanferminetako kartelak ikusi ahalko dira. Sarrera librea da. Abuztuaren 28 arte Kondestable jauregian Iruñean Sanferminetako kartel finalistak ere ikusgai egongo dira. Sarrera librea da. Uztailaren 16 arte Antoniuti parkean Sanferminetako noriaz disfrutatzeko aukera izango da. 45 metro dauka eta Iruñea beste ikuspuntu batetik ikusteko aukera ezin hobea eskaintzen du. Sarrerak 4 euro balio du. Gaur gaueko 10etan Central Cafe antzokian kontzertua Osaka Monaurail artistaren eskutik. Sarrera ezberdina da, aldez aurretik edo lehiatean hartuz gero edota lekuaren arabera. Hoberena, han bertan galdetzea edota webgunea bisitatzea. Bihar arratsaldeko 8:30 Gaiarre antzokian musikal edo antzezlan bat, La Cubana izenburuarekin, musikal hau eskainiko da eta prezioa ezberdina da segun eta noiz hartzen den sarrera edota nondik ikusten den. De cualquier novedad. Nunca fuiste amigo de la mediocridad. Adiós amigos, allá donde llévame contigo. Nadie ha vivido. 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 Nadie ha vivido.
Bye.
Gaur goizean lanbroa, zerua laino gutxikin egongo da, arratsaldean zerua lainotsu geratuko da bero lainoekin. Arratsalde gauean zaparrada txiki ertainak eta trumoitsua botako ditu. Norabide aldakorreko haize ahula ibiliko da, arratsaldean ipar osagaiti finkatuko da tarte biziekin. Temperatura maksimoetan aldaketarik ez. Asteazkenean zerua lainotsu egongo da, tarteka oso lainotsu arratsalde eta gauean. Zaparrada txiki ertainak eta trumoitsua botako ditu maizago arratsaldean. Norabide aldakorreko haize ahula ibiliko da, arratsaldean iparraldekoa eta ipar-mendebaldekoa nagusituko dira. Temperatura minimoak gutxi igoko dira, temperatura maksimoak gutxi jaitsiko dira. Ea zer gertatu den Berriobeitin. Udako kultura agenda mugitua dago Berriobeitin. Zumba edo yoga ikastaroak eskaintzen dira, zendearen eguna ospatuko da, adin guztiendako ikuskizuna disfrutatzeko aukera izango da, eta herri lasterketa bat gauzatuko da ere, besteak beste. Jarduera edo ekintza guztiak udalaren webgunean aurkitu daitezke. Berriobeititik Orkoiengo albisteetara edo berrietara pasako gara. Orkoiengo udalaren musika eskolak zentruan irakaslea izateko lan eskaintza bat argitaratu egin du. Baldintzen artean euskarazko C1 edo ega tituloa C1 maila izatea eskatzen da eta parte hartzeko epea uztailaren 20an itxiko da. Udalaren webgunean informazio guztia kontsultatu daiteke. Orkoienekin jarraituz udalak euskarazko udalekuetan parte hartzea diruz lagunduko du. Beka hauek eskatzeko aukere irailaren 27 arte aukera izango da eta euskaraz antolatzen diren udalekuak zeintzuk diren jakin nahi baldin bada, euskara zerbitzuak bilduma bat osatu egin du eta udalaren webgunean zintzilikatu eginda dokumentu batetan. Orkoien alde batera utziko dugu eta Berriozarrekin jarraituko dugu. Uztailaren 20an arratsaldeko 5etan txakurrei amorruaren kontrako txertoa eta identifikaziorako txipa jarriko zaie. Derrigorrezkoa da 4 hilabete baino gehiagoko animalientzat edo zakurrentzat. Hitzorduaren lekua Berriozar etorbidea 6 etxabea izango da, eta jabearen nortasun agiria aurkeztu beharko da. Ez hori bakarrik, baita animaliaren identifikazio txartela ere. Gainera, txakurrak lotuta eta muturrekoa jarrita eraman beharko dira. Amaitzeko, goazen Iruña hiriko berriekin. 2017 urteko urria eta urtengo ekainaren artean udalak 4.854 abisu, kexa eta proposamen kudeatu ditu 010 telefono zenbakia eta webikoitza pamplona.es webgunearen bitartez. Iruñeko udala Nafarroako IESaren kontrako komisiora batu da. Baita Gazteriaren Kontseiluak Sanferminetarako sortutako osasun sexualari buruzko kanpainara ere. Izan ere, Sanferminak hor ditugu. Aste honetako ostiralean uztailaren 6an hasiko dira eta hirian nabaritzen da hori, adibidez saltokietan. Aurten 2018 garren urte honetan lehendabiziko aldiz Sanferminetako erakusleioen txapelketa edo lehiaketa eginda eta Sanfermin lore denda bihurtu da irabazlean webikoitza pamplona.es webgunearen bidez lortutako boto kopuru altuena izan eta gero. Sanferminen harira bestalde atzo gauean Santo Domingotik Mercadereserainoko entzierroaren tartean, hotz 1700 metro karratuko azaleran, likido ez labaingarriko 1500 litro barreiatu zen.
Arakin laguntzailea eta urdaitegi laguntzaileak behar dira astelenetik larunbatera kurrikuluna bidali mailen.selección@diagroup.com helbidera. Jangela arduraduna behar du jaso ikastolak dietetika nutrizion esperientziarekin eta lehen arreta titulazioarekin. Ordutegia goizeko 9:00 arratsaldeko 3:00. Kurrikuluna bidali xagirre@jasoikastola.net helbidera. Erizaina behar da, ordutegia arratsaldeko 3:00 eta 4:00 gaueko 10:00 lanaldi osorako. Kurrikuluna bidali ikersanchez@elcorteingles.es helbidera. Arakin urdaitegi sekziorako 2 langile behar dira. Kurrikuluna bidali ikersanchez@elcorteingles.es helbidera. Ezgaitasun psikiko duten personen zainketarako 5 teknikari behar dira, asteburuak eta ordezkapenetarako. Sarrigurenen kurrikuluna bidali recepcion.lasaias@domusbi.es helbidera. Altzari muntaketarako langilea behar da, goiz eta arratsaldez lan egiteko. Kurrikuluna bidali naiara.cambra@randstad.es helbidera. Ingelera eta arabiarra hizkuntzak dakien administraria behar da, lan ordutegia goizeko 9:00 arrasleko 5:00 eta 4:00. Urteko soldata gordina 19.500 euro. Kurrikuluna bidali irunaempleo@irunaempleo.com helbidera. Elektrizista behar da, lanaldi osorako goiz eta arratsaldez 1.200 euroko soldata gordina hilean. Kurrikuluna bidali irunaempleo@irunaempleo.com helbidera. Gozogilea behar da, txandaka lanean aritzeko astean egun bat libre. Kurrikuluna bidali estibaliz.prieto@nortempo.com helbidera. Ozkailu eta klimatizaziorako teknikaria behar da. Kurrikuluna bidali sonia.jimenez@randstad.es helbidera. Kamioi trailerrerako gidaria behar da, nazioarteko ibilbideak egiteko. Kurrikuluna bidali goikogar@hotmail.com helbidera. Arazurin txandak antolatzeko arduraduna behar da, lanpostuaren inguruko xehetasunak eta kurrikuluna bidali i.ezkurra@tasubintza.com helbidera. Gaia jarriz responsable turno Arazuri. Terrazetarako zerbitzaria behar da, gutxienez 3 hilabeteko esperientziarekin 1.100 euroko soldata hilean. Kurrikuluna bidali sagrario.angiano@asaudicon.com helbidera. Menpekotasun personak zaintzeko 2 langile behar dira, udako denboraldirako. Kurrikuluna bidali rrhh@amabir.es helbidera. 2 autobus gidari behar dira, lanaldi erdirako. Kurrikuluna bidali 2018 konduktor@gmail.com helbidera. Gizarte integrazio programetan lanerako 3 hezitzaile behar dira, asteburuak, jaiegunak eta gaueko txandak egiteko. Lanaldi erdirako. Kurrikuluna bidali seleccionpersonal 40zazpi@gmail.com helbidera. Xaloa telebistako merkatu txikian lan eskariak edo eskaintzak egin nahi badituzu, bidali mezua lanpolsa.xaloa@gmail.com helbidera. Ternera de Navarra, Nafarroko aretxea. Baserre inguruan eta 4 hilabete arte amaren esnearekin azitutako aretxeak. Goik mailako haragia, berme sanitario osokoa. Zure mailan Nafarroko aretxea, Ternera de Navarra, geurea. Beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez. Bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz. Aukera handia ekonomiketan. Etxea egongela goxo eduki nahi baduzu, bizita gaitzazu, peletak, lurreko suak, erakusketa zabala. Menditxuri, Don Esteben.